Itziarrek idatzi liburu bat berretxeko euskarian buruz, eta han sartu zin argazki batzuk, morgotxu bat izango nukenik. Eta haren liburua urten ondoren, hainbat jente urratako Itziarrei esaten zu banatu bokaz horrako argazki zaharrak eta zizelak dute, jentike zozer argazki gaukizela eta asko baina, gueri agertu zin, pentsau zen, zetxik ez, horrako antzeko bierro bat etxik, liburu baten jaso.